Gabon guztioi, gaurko gaia Eusko Ikaskuntzaren mai ingurutan Aitzol eta Euskal Pizkundea. Eusko Ikaskuntza mai gainean jartzen digun gaia, hori jorratuko dugu eta bi gonbidatuekin eingo dugu. Aitzol eta Euskal Pizkundea gaia eta gonbidatuak ditugu, telefonoren bestaldean biak, Koldo Ordozgoiti. Koldo, Gabon. Baita zui ere. Koldo, kazetaria. Bai, kazetaria. Eta ze komunikabideetan lan egin duzu? Bilbide nahiko luzea daukat, baina azkenean kazetaritza alor horretan orain dela 30 urte, herri irratian sortutakoa eta garatutakoa naiz, eta sentitzen dut hori nire garai bateko eskola bezala. Eta hortik aurrera, uste dut, ibilbide nahiko luzea izan dudala hortik zehar komunikabidetan, Euskal Telebista, Euskal Irratia, eta beste hainbat alorretan, eta gero baita ere, beste modu batetako komunikazioan, esate baterako, Jaurlaritzaren komunikazioan, edo eta erakunde profesional eta ibilbide guzti horretan. Aitzol eta Euskal Pizkundean aditua, nola hurbildu zinen garai ontara eta Aitzolen figurara? Azkenean izan da olako hurbilketa, ezakit, esan alde batetik profesionala, eta bestalde horren bitartez sartu naizenean, egia esan da liluratu naiz belaunaldi honekin eta personaje guzti hauekin ez. Hurbildu nintzen, alde batetik Aitzolen urte hurrena zela eta bide horretatik, eta azkenean hor aurkitu dut lehenagotik ezagutzen nuen zeo zer, baina bereziki aurkitu dut ezagutzen ez nuen belaunaldi handi bat, gizon emakume andana, eta gainea hori azpimarratu nahi dut, segurazki hori izan da herri honek izan duen olako belaunaldirik jorienetakoa eta aberatsenetakoa, oso jantzia izugarrizko lana egin zutenak, eta hoietako asko eta asko ahaztuta ditugunak. Eta Aitzol gogoratzen dugu Laueseta bat, gogoratzen dugu Lizardi bat, gogoratzen ditugu hainbat lagun, baina beste hainbat gizon emakume, eta azpimarratu nahi dut emakumezkoena, ahaztuta ditugu, naiz eta beraiek egindakoari esker, segurazki gaur egun gauden lekuan. Gurekin ere dugu Lourdes Otaegi. Lourdes literatura irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitatean, hemen, Gasteizko kampusean. Lourdes, Gabon. Gabon, bai. Ze garaiari buruz arituko gara? Nun murgiltzen ari gara? Zele ez daki, ze urtetan? Euskal Pizkundeaz ari garenean? Bueno, gudaurreko belaunaldi ere esaten zaio, eta beraz, 1926-27 hasten dira belaunaldi honen emaitza kultural nabarmenenak, eta gudarekin, edo gudak iraun zuen lehenengo hilabetetan ere, oraindik ere ematen jarraitu zuen, ezta? Baina, 27 arteko belaunaldia, bai. Eta kampusean, garai honetaz, eta idazle eta euskal kulturaren pertsonaia hauetaz hitz egingo da, ezta? Bai, ikasturte batean ikasleek jakiten dute belaunaldi honen berri. Batez ere, Laueseta edo Lizardi edo Horixe bezalako idazleak, euskal literaturaren gailurreko izenak direlako, bai. Nire garaian, ez dakizuen garaian, baina nire garaian nik adibidez ikasi nuen erderaz, eta etxigun inor irakatsi zintzen Aitzol, Horixe, Laueseta, guzti horiek etxiren existitzen. Bueno, ez da guretzat ere. Zuentzatu, ere ez? Ez, guk gaztelaniazko belaunaldien berri izan genuen, baina ez euskal belaunaldien berri. Ni ere zuen belaunaldiko nahi sentido horretan, eta nik ere ez dez jaso hori eskolan alderantziz ondoren jasoet, eta bereziki azten zaigu gainea zer dago, ez bakarrik idazleak, bezik eta beste hainbat alorretan egindako personajeak eta direla. Esate baterako eta edabide batetan ari garen ezkero eta euskeraz ari garen ezkero, belaunaldi honetan dago euskarazko irratigintzaren sorrera eta garapena. Eta hor izen batzuk aipatu behar dira, zeren daukagun beste problemetako bada, hor galdu ditugula baita ere referentzioiek, ez izenak, personak.
galdu ditugu. Joseba Zubimendi, Ander Arcelus Luzear, bi aipatzeagatik, baina hori bezala beste pila bat daude hortik zehar daudenak eta bidean utzi ditugunak. Hala ere, gaurko hezkuntza sisteman txikiek edo gaztek jakingo dute, ez? Zein den Aitzol, Horiz eta bar? Bueno, bai, gaur egungo testu liburuetan nik uste dut lehen hezkuntzatik hasita agian, baina batez ere bigarren hezkuntzan eta batxilergoan idazle hauen testuak ikusten dituztela. Ez agian sakontasun handiz, zeren da horreko literaturak baditu berezitasun batzuk, gaur egun euskaldunentzat irakurgai zaila bilakatzen dutenak. Ben hizkuntz ezaugarriak eta ben edukiak ez dira hain eskurarrezak, baina beste batzuk izugarri ezagunak dira kantatu egin dituztelako abeslariek. Bai Benito Lertxundi, Xavier Letek, Antxon Valverdek egile hauen testuak abestu dituzte eta gaur egun Izotzondoko eguzki edo bezalako kantuak mundu guztiak ezatzen ditu, baina hori Lizardiren tekstu bada esate baterako. Koldo, Jose Aristimuño Olaso. Aitzol, bera, segurazki oso personaje berezia eta importantea. Berezia eta importantea egin zuenagatik eta eragin zuenagatik. Zeren nik uste, beste Aitzol izan zela eragile izugarrizko bat. Eta antolatzaile handi bat. Apaiza zen, zer dau gazteizko apaiztegian bukatu zuen bere formazioa, eta nahiko gazte hasi zen lanean, estaduan zehar, hain zuzen egontzan temporada batean, zer dau misioetako buru estaduan. Hori zela eta aukera izan zuen Katalunia aldetik ibiltzeko eta hor referentzia hartu zuen hango garapenarekin eta hango gizartearekin eta han gertatzen ari zanarekin. Oso gizon argia zan eta oso zabala zan. Eta aipatu bezala eragilea. Eragilea taldetan, personakin lan egiten eta lortzen persona horiek aurrera egitea eta oidena, eta baita ere proiektuak beak aurrera eramanez, ez? Eta hor badago proiektu bat oso importantea dena, ez zuen beak sortu, Lizardi izan zuen lehendabiziko burua, eta alor eta belaunaldi horretan izan zan iaia beraien intelektual kolektibua esango dugu, esan edet Euskaltzaleak elkarteaz ari naiz, hori izan zalako gutxi gora bera gidaritza politiko-kulturala, Aitzolek lehendabizi Lizardik eraman zuen horren presidentzia eta Lizardiri zaio hainbat plangintza eta hainbat ideia ze gauzak egin behar ziren eta nola egin behar ziren, eta ondoren Aitzolek beak aurrera eraman zuen, ez? Eta hoi bezala, Aitzolek eraginda, sortu zien edabideak, Eldia egunkaria, izugarrizko eragina izan zuen hainbat garapenetan, beazala bitarteko sortu zien olerti egunak, lehendabiziko olerti eguna errenterian egindakoa 1930an, Lauesetak irabazia, azkeneko olerti eguna Angel Zukiagoikotxeak irabazia 1936an, eta bitarte horretan dauzkagu beste hainbat poeta oso garrantzitsu hor irabazi zutenak eta garatu zutenenak eta ezagunak egin zirenak. Por cierto, azkeneko Angel Zukiagoikotxe hau ezaguna gertatuko zaio gure entzulei, gero altzapazpiku izan zana, hori bera dalako. Baina hoi bezala, Aitzol dugu, beste batzuekin eta elkarlanean eta bultzatzen duena beste zer dau bertsolaritza txapelketak, lehendabiziko bertsolaritza txapelketa eta bigarrengo bertsolaritza txapelketa. Eta hor ere beste izen batzuk aipatu behar ditugu, edo Hernandorena bat, edo Joseba Zubimendi bat, edo beste hainbat lagun hor berarekin aritu zirenak, ez? Orduan, Aitzolen kasuan, nik uste bere fazetetako bat oso importantea dena, da hori eragile. Hauek ikusi zuten hainbat gauza zeudela egiteko. Etxegoen dana egiteko. Dena zegoen egiteko segurazki, baina eske zegin zuten, hasi zien egiten. Eta eragin zuten hori egitea, ez? Eta emandako pausoak izugarrizkoak dira, esate baterako irakaskuntza alorrean, ez? Hauek iristen direnean, badagor, Euskaltzaleak elkarteko buru dela Aitzol, 31an, baina Errepublika aurretik,
jartzen du mai gainean olako eztabaida bat. Eta da, eskola sisteman, euskera sartu behar dugu. Eta hori gertatzen da, errepublika horretik, hau da, 31an, baina oraindik errepublika aldarrikatu baino lehenago dagoenean, ez? Euskara sartzeko lehenengo saiakera izan daiteke hori? Ez, lehenagotik ere bat zegoen. Hau da, azkenean, era antolatuan egiten den proposamen bat. Lehenagotik ikastolak sortzen hasiak zeuden, eta beharra ikusten zan, eta hor, eusko ikaskuntza, esate baterako, aipatzeko beste erakunde bat da oso importantea dena, esate baterako alor horretan, eta alor horretan eusko ikaskuntzaren bitartez egiten da izugarrizko alegina, eta Republika denbora horretan bereziki prestatzeko irakasleak eta metodoak eta irakaskuntza horretan aurrera pausoak emateko, hor emakumezkoak aipatu behar ditugu. Lehenago esan dugun bezala gizon emakumeen mugimendu bada hau, eta gainea emakumezkoen papera oso importantea da. Pilar Sanzinenea bat, Elbira Zipitria bat, gero gerra ostean izugarrizko lana egin zuena ikastolaren garapenean, da hemen hasita dagoena, eta hemen hasita dagoena prestakuntzan, osea, klaseak ematen eta olako alde teorikoan doidena, baino baita ere idazten, esate baterako Elbira Zipitria da, ira ez izenez idazten duen oso idazle joria, idazle artikuluak idazten dituena, Eldia egunkarian Luzearrek zuzentzen zuen atal horretan, ez? Eta Elbira Zipitria da baita ere aipatutako irratsaio hoietan, euskarazko irratsaio gintza sortu zuten Luzearrek eta Ander Artzelus Luzearrek eta Joseba Zubimendik egindako horretan partaide dena hainbat kasutan. Guzti hau da aitzol, neurri handi batean, eta nik uste bere komponente oso importante bat, agian igual idazle baino gehiago, da beste komponente hori, ez? Hau da, eragilearena eta ze bizio argi aukizun beharren inguruan eta nola jorratu bertzien alor horietan jakitiko. Beraz, Aitzol eta konpainia Lourdes, kultur mugimendu bat sortu zuten? Bai, belaunaldi honen alderdi agerikoenak edo emaitzarik agerikoenak dagoeneko aipatu dira. Nik hori sintetizatu idet, kultur proiektu bat eratu zuen lehenengo belaunaldia dela. Kontutan hartu behar da, honen azpian, azpiegitura bezala, nik uste beti eusko ikaskuntza aipatu behar dela. Erakunde horrek, nolabait esateko euskara kultur mailako ekintzetara eramateko helburua zuen, eta abiatuta zegoen, 1918 abiatuta zegoen erakunde hori, eta horren emaitza izan dira mende honen hasieran euskaren aldeko ekintzan nagusienak diran sorkuntzak. Lehenengoa dudarik gabe euskaltzaindia da, eusko ikaskuntzakin batera txu jaiozana, eta handik 10 urtetara sortzen danean euskaltzaleak ere dudarik gabe eusko ikaskuntzaren barruan sortutako erakundea da, eta bere helburua zea zen propaganda deitzen zioten, hau da ekintza. Kontua etzen intelektualdetik ez dakit noainoko asmakuntzak egitea, kontua zen herrigintzan lan egitea euskararen alde. Eta horrek alde askotan izan zuen reflejua. Beraz filosofia baino gehiago, ein. Bai, ekiteko zeak zian, eta orduan esateko Lizardik buru aktivista bat bezala ikusten zuen hor. Dudarik bere izan zen alako struktura bat eman ziona erakunde horri, ez da? Baina bere emaitza konkretuetan erakunde hori izan eragiteko ikastolak sortzen, eragiteko herri festetan euskarari toki bat ematen, eukizuten amets handienetako bat, Lizardik eta behintzat lehenengo egunkaria, euskarazko lehenengo egunkaria ateratzea izan zen, eta berez ale bat ere, pruebako ale bat ere presentatu zuten Donostiko uda ikastaroetan, hemen orain egiten diren bezala egiten ziren orduan, udako ikastaroak, eta hor presentatu zuen lehenengo ale bat, orain dela oso gutxi aurkitu da pruebako periodiko horren kopia bat Arantzazuko liburutegian, eta hor ikusten da noainoko asmoa zen lehenengo egunkaria ateatzeko, be portadakin, be albistekin, bere gora bera guziekin montatu zuten. Etzan proiektori aurreatea, baina bai handik urte betera Eldia, Donostian ateatzen zen periodikoa.
hori izan Aitzolek sortu zuena, eta horrek, gehiena erderaz ematen bazuen ere bazun euskarazko atal bat, bere proiektu horri, zea ematen ziona, oi hartzuna ematen ziona. Dudarik gabe, ekintza horiek, beak aipatu dituna, Koldok aipatu ditu lehenagoko ekintza horiek bersolari txapelketa zala, ero Euskolerti jaia, errenterikoa, tolosakoa eta bardabar, horiek danak portadara ematen zituen periodiko bazan. Eta Bertin Zillon, lehenengo horriaren plana betean, errenteriko jaiaren argazki handi bat ateratzia, eta aldamenean sariduztako poemaren reprodukzioa ateratzia. Alde horretatik, baita ezpadaik gabeko, aukera bat egiten zuen Euskararen alde, eta Euskal Kulturaren promoziorako tresna bilakatu zuen. Eta kontuan izan behar da gainera, hortik eguna, zer da, lehendabiziko Euskal Herrian, lehendabiziko hori, belaunaldi honen ondorioa dela neurri handi batean, naiz eta gerra garaian sortu, ez? Azkenean 37an sortu eta gerra bitartean garatu, baino hor dago, ez? Eta gainera kontuan izan behar da, ze personaje eta dauzkagun hor alor honetan lanean, ez? Momentu horretan, zer da, 29an hasi zan Euskadiko kirikinok sortu zuen Euskadi egunkariaren euskarazko horrian lanean Lauaxeta. Hasiera batean egontzan lanean Orixeren agindupean. Aitzolek lagunduta edo bultzatuta edo eraginda Orixe Euskaldunak poema idaztera erretiratu zenean, Lauaxetak hartu zuen Euskadi egunkariaren euskarazko horriaren burutza hori, ez? Eldia egunkarian bertako euskarazko arduraduna lehenago aipatutako eta gogoan izan behar dugun personaje horietako bat dugu, Ander Arzeluz Luzear dugu. Eta horrekin batera, beste egunkari batean, hori etzan ideologikoki linea hortakoa, baina bazaukan horrekin zer ikusia, Donostiako El Pueblo Baskon, hau zan, Pikabea, Altzibarren jabetzakoa, Oiartzuar handi, abertzale baten handiaren jabetzakoa, horko euskarazko horriaren arduraduna zan Joseba Zubimendi, ez? Joseba Zubimendi dugu Ander Arzelusekin batera, irratigintzaren garatu zuten horietako batez. Osea, behirazazue, ze lan gaitasuna, ze aukera eta ze bizioa zaukaten eta ze nola jokatu zuten urte guztietan, iaia medio hori gabe, zeren zaukaten dirutza oso txikia zen, eta bazaukaten beste komponente bat ere kontuan izateko aperaien kontra edo herri honen kontra jokatzen zuen, eta zan autogobernu hori gabe. Kontuan izan behar da esate baterako eta referentzi bezala balio du, Kataluniak 31an lortu zuela autonomia, eta autonomiari horri esker, bertan zegoen, lehenagotik zegoen renascenza eta movimendu kultural horrek izugarrizko indar hartu zuela, eta esate baterako katalana iaia normalizatua irratian eta hainbat lekutan lortu zuela sartzea. Hemen jokatzen zen hori gabe, txapela hori gabe, eta egia da baita ere Jaurlaritza eratu zanean, naiz eta gerra garaian izan, Jaurlaritzak egiten duen lehendabiziko gauza dala Euskal Herriko Unibertsitatea, Euskal Unibertsitatea sortu, hau da, bere garaian Eusko ikaskuntzaren ametsa izan zen guztiari, eta Eusko ikaskuntza neurri handi batean sortu zen helburu edo bete behar hori bideratzeko azkenean gerra garaian sortzen du, eta erabaki bezala hartzen du Jaurlaritzak hori egitea. Eta ez bakarrik hori, Jaurlaritza hori, 36an eratutako Jaurlaritza hori azten da elebietan funtzionatzen. Lehen aldia da euskera hizkuntza ofiziala egiten dela, eta ze modutan. Ikusin behar da, garai hartako boletin ofiziala, nola eratua dagon, nola bi hizkuntzetan, baina izugarri oso bitxia gertatzen zaigu gaur egundik ikusita orduko boletinak irakurtzea, zeren lortu zuten utxetik hasita lehendabiziko aletik euskarazko ataloiek ulertzeko modukoak izatea hizkuntza batean non oraindik unifikazioa egin gabe zuen eta esparru horretan landu gabe zegoen, ez? Bueno, hau da, belaunaldi hori. Euskalki ezberdinak erabiliz edo nola egiten zen? Oso era txukunean egina dago, oso bitxia da, begiratzeko modukoa da, gaina badago hor gauza bat, eta da gaur egungo Euskal Herriko agintaritza aldizkaria, lehendabiziko alea, da garai hartakoa, esan ondoren atea zienak autogobernua errekuperatu zenean.
1979an eta 80an Jaurlaritza indarrean hasi zenean, orduko zenbakiak mantenitu ziren, ez? Orduan, hartu daiteke edozein, esate baterako, gogoan dut bere momentuan erabili nuelako gauza batetarako, Jaurlaritzak egin zuenean diru jaulkipen bat, ez? Diru atera behar izan zen, txamponak egin behar izan ziren, zeren etzegoan txamponik. Oso bitxia da irakurtzea nola egina dagoen, dekretoa, irakurtzen duzu gaztelaniaz, eta da garai hartako gaztelania, esan edo gaztelanian ere urtea pasadira, ordutik honea. Irakurtzen duzu euskerakoa, eta garai hartako euskera da, baina oso ulert erresa da, oso ondo idatzita dago, eta batan eta bestean izaten dana, gauza bera da. Zer gertatzen da, horren atzean zeintzu zeuden, zeuden hobetako hainbat lagun, esate baterako, hor, aipatu behar da, uzturre bat aipatu behar da. Belaunaldi honetako personajea dena, eta boletinean buru belarri dabilena hori lantzen. Baina ez bakarrik hori, baizik eta baita ere beste zer da egunkarian, eta beste hainbat horretan. Eta bai bezala, beste hainbat. Horri buruz, ez da, erabiltzen duten hizkuntza ereduari buruz, eta, gogoan hartu behar da, garai hartako prentsa nagusia, alde batetik Euskadi aipatu dugu, eta bestetik Donostiko Eldia, horietaz aparte argia zegoela. Eta argia dudarik gabe, 15 ateratzen zuen ale horren bitartez, halako euskera eredu bateratu bat sortu zuena. Gutxi edo gehiago horren arduradun nagusia Ander Arzeluz aipatzen da beti, eta be onduan lehenago aipatu dugun Joseba Zubimendi. Bi horiek testuak idaztea, eta halako prosa, estandar bat sortu zuten, eta horretaz gain, beraiei igortzen zizkiten albisten zuzen zaila eta egokitzaile izaten ziren, beraz, apur bat, batuaren estandarra, erakunde akademiko batetik etorri beharrean prensaren bidetik etorri zen, alako estilo liburu batzuk garatuta zeuden prensa eremu horietan, eta etorri zen alako zera bat, bateratze bat, gerra aurretik bertatik ere. Horregatik pertsaliteke, garai hortako hainbat komunikabidetan erabiltzen zen euskarak bazuela alako zera bat. Eskatzen dizuet datu bat, agian ez dau kaso erantzuterik, edo agian datu hori ez da asistitzen, baina orduko euskalistunen portzentaiak gaur egungokoak bezalakoak ziren, handiagoak, txikiagoak, ez dago jakiterik? Zerbait badago, baina nik oraintxe ez daukat eskura. Gutxi jo dudarik gabe. Euskara gaizki gutxiago dudari gabe. Bai, dudari gabe. Euskara gaizki ongo da, baina gaur egunaina euskaldun ez dut uste inoiz. Portzentaiak esaten dut, biztanleria ezberdina da, biztanleri kopurua. Besterik da, nik ez daukat datu hori ez. Edo zen gazotan badago hor beste komponente bat, eta da, esate baterako ordutik honea gizarte asko aldatu da baita ere populazioan, ez? Eta, badatua da, 20. mende hasieran, Gipuzkoaren 90% elebiduna zan, euskalduna, elebiduna ez, euskalduna zan. Hori galdetzen dizuen, portzentaia. Asko gaztelaniaz hitz egiteko arazoak izango zitu. 80%. Olako zifra batzu dira, garai hartakoak, esan ere eta edo elebidunak edo euskaraz egitenak. Claro, gauza da, orduko biztanleria eta gaur egungo biztanleria zeharago ezberdina dela, beste migrazio movimentu handiak egon direlako 20. mende guzti horretan herri honetan, ez? Eta horrek ere... Baina hala ere, horrelako egoera soziolinguistiko batentzako, inguruan zuten guztia erdera zen, ez? Komunikabideak, hezkuntza sistema... Eta gainera guztiz debekatuta zegoen sentidu horretan. Esan ere eta da, hori txetik jaso dugun oroitzetako bada, ez? Gure atxezana 1916an jaiotakoa zen, eta beak oso gogoan du guendik, eta segurakoa zen, beak oso gogoan du guendik eraztunaren historia hori, hau da, eskola bitartean baten batek, barruan, eskolan edo jolasean ari ziren bitartean hitzen bat, euskaraz egiten batzun, eraztuna jasotzen zuen. Eta eraztuna astelenean hasten zan hori, eta larun batean bukatzen zuen bere bilbidea, eta larun batean eraztun horren jabezenak, garazioa zaukan, ez? Gogoratu behar dut, badakit, gaur egun, baditugun entzulen artean agian, batentzako izan daiteke hau harritzekoa, baina ez gara frankismoa sari. Ez, begira, nik datu bat erantzinen nuke horri buruz. 18. mendean kokatzen du Agustin Karraberazek
eraztunaren erabileraren datazioa, esate baterako, bere denboran, dagoeneko erabiltzen ziren metodo horiek, eta zehazki eraztunaren aipatzen du, umeen hauetatik euskara eskutatu arazteko, beraz, aski da euskararen berri honak deitzen da liburu hori, 18. mendeko irakurtzea, olako datuak aurkitzeko, ez ga frankismoazari, hori oso antzinako zera da, tradizioa da. Eta gainea, bestalde, badago hor beste komponente bat ere hor kontuan izatekoa, eta da, alde batetik debeku edo bultzatze hori zeuen, baina baita ere gainea ze konsiderazioa zaukan momentu hartako gizartearen zati, agintean zegoen zatiaren aldetik, euskarak. Eta euskara zan, hori, en fin, arloten hizkuntza sentidurek zaukana, eta hori dena, eta horri aurre egiten dio belaunaldi honek lehenagokoak ere, aipatzen ari gara euskal pizkundea aitzol eta personaje guzti hauetan jarrita 1920tik aurrerako mugimendu guzti honetak, baina honek badauka sustraia eta baita ere euskal pizkundearen parte dena, eta ia horren hasierak kokatu dezakegu, bigarren gerra karlista bukatzen danean eta galtzen direnean foruak galtzen direnean neurri handi batean, eta beraz autogobernua galtzen denean, geratu zuendik olako aztarna batzuk kontzertuaren bitartez eta beste hainbat aginte txiki batzuen bitartez, momentu horretan, segurazki, momentu horretatik aurrera hasten da olako kezka eta preokupazio eta lana baita ere beste alor honetan, euskararen alorrean eta beharrean, eta horrek eragina du, baina nabarmena da, belaunaldi honek, eta aipatzen ari garen bezala, hauek dena egiteko zaukaten momentu batean, aritzen direla guzti hori egiten, eta saiatzen direla eta lortzen dutela neurri handi batean. Errepublika, ze nolako harremanak izan zituzten hauek errepublikarekin, sistema berri batekin? Bueno, nik lehengo ari pixka bat helduta, gero erantzungo jo esaten dezuna, aitzolek bezala Lizardik, beren artikuluetan, da gai hontaz hitz egiten dutenean, ez da, eskoletan euskarari lekua uzteaz, edo jendeak kontzientzia linguistikoa hartzeaz, eta abarrez hitz egiten dutenean, ez dute erakundeekin daukaten lehiaz hitz egiten dute, dudari gabe, bai, egia da, ez zaiela ikastolei bidea errazten, baimenak lortzeko eragozpen handik dituztela, baina etengabe, bai batak, bai aitzolek, bai Lizardik, etengabe hitz egiten dutena da, jendia dela, inongo ardurarik ez daukana galtzen ari den hizkuntza horrekiko. Alegia, kontzientzia linguistiko horren balorearen arrastorik ez dagoela gizartean, eta behar bada horrexen kontra borrokatzea da behaien lehen helburua. Jendearen hazi hori jartzia. Badagoela hemen nortasun linguistiko bat, eta nortasun linguistiko horrek kultura bat gordetzen dula bere baitan, eta horrek zaintzea merezi duela, eta gaina bizitzeko eskubidea baduela. Hori garai horretako zenbait intelektualek Espainian egiten duten lanarekin harremanetan jartzia ezinbestekoa da. Errepublika aipatu jazu, eta nek aipatuko izan Miguel Unamuno eta Pio Baroja bezalakoak. Nola esateko hoiek ziren Espainiko Republikaren aldeko zeatan posturetan eta persona polemikoak dudei gabe, baina euskal kulturak etorkizunik etzuela deblauki aitortzen zuten personak zian, eta ben hitzaldietan da beren prentsa aurrekoetan guztietan euskararen etxila garbi ematen zuten, ez zeukala honek inolako buru biderik, eta nolabait esateko Sabino Aranaren ideia batetik ideologia, ez da, eta bestetik erlijioak edo elizak honetan zeukan implikazioan, ez da, hori da, eskol nazionalismoak zituen komponente erlijiosoen arbullo garbi egiten zuten, behaz, esango genuke, errepublikarekin nolako harremanak, bueno, ez dakit, hoien bitartezkoak ziranak bintzat oso etxai zituzten. Unamuno eta Baroja. Badaukat hemen gauza bat, irakurriko dizuet oso politia dalako, erakusten du baita ere ze zailtasunak izan zituzten aipatutako errepublikarekin, ez? Eta gero esango dizuet nork idatzia den, lehenabizi irakurriengo dizuet, ez?
Hauxe da, Aitzo Lagurgarriari bostean Laurlekoko isun bi leporatu deutsez. Txindi asko baleude ba. Jakintza aterateko hobeak eta beharrezkoago dauz Laurleko irrek. Txarragoa izango da Artola jaunak, gobernadorea zan, beste bosteun Laurleko kendu gura badautzez. Oraingoan aberaztuko dira Espainiarrak. Hau, Estepan Urkiaga Lauaxetaren artikulua edo aipamena da, Euskadi egunkarien argitaratutakoa, eta referentzia da, 32, 33an, zer da, Aitzoli, eta baita ere beste kultura eragile batzuei jarritako multa batzuen inguruan. Ez dago bienio beltzan edo 34tik 36erako bitartean jarritako, ez dira garaiotan jarritakoa, baizik eta gobernu progresista bat zegoen garaietan errepublikan, eta hala ere olako problema bat zituzten, eta hor badago gauza bat kontuan izatekoa, eta lehenago aipatutakoa da, ez? Eta da, autogobernua lortzen dela bakarrik gerra sortzen da momentuan. Momentu horretatik aurrera, estatutu horretan, aipatuta eta lehendabiziko aldiz, euskara hizkuntza ofiziala da. Baina errepublika denbora guztian, lehenagoko 6 urtetan etzan izan, eta mugak izan zituen sentido horretan. Baina baita ere kontuan izatekoa da, eta referentzio bezala aipatzekoa da, errepublika izugarrizko arnaz hartzea izan zala, zeren errepublika horretik egon ziren 6-7 urte lehenagoak izan ziren Primo de Rivera diktadurarenak, eta orduan gauzak oraindik are eta zailagoa ziren golako kultur movimentu eta movimentu politikoetarako. Esate baterako hor badago komponente bat, beraz agian debekatu ez, baina ez da bultzatu ere. Primo de Rivera diktaduraren garaian... Esan nahi dut republikarekin, Koldo? Republikak, bueno... Debekatu ez, baina bultzatu ere ez. Denetatik egon zan. Denetatik egon zan, baina etzan izan, hau da, hauek korrenten kontra ari ziren lanean, zuten alde hori, eta horko gakoa, azkenean da, ze momentutan lortzen dan autogobernua. Eta horrek esate baterako ematen du baita ere referentzia baita ere Kataluniarekiko, ez? Han, 31tik aurrera, beraiek 31an errekuperatzen dute, ia 200 urte galduta eduki duten erakunde bat, Generalitatea, eta horrekin batera errekuperatzen dute aginte politikoa. Hemen, erakunde hoiek, foru aldundiak bat zeuden, baina ez zaukaten atzetik aginteritza politikorik. Eta etzegoen aukerarik olako politikak egiteko. Orduan... Diputazioek adibidez etzituzten zergen bidez diru iturriak izaten? Bazaukaten sistema, kontzertu ekonomikoa orduan ere indarrean zegoen, etzan gaur egungo sistema berdina, eta etzun berdin funtzionatzen. Diputazioak gainea bazaukaten, foru aldundia bazaukaten gainea beste hainbat eskumen, eta esate baterako hor aipatzekoa da, Bizkaiko foru aldundiak eskumen hoien barruan egin zuen gauzetako bat, zeren oso importantea da lor honetan, eta izan zen, auzoetako eskolak, foru aldundiaren bidekoa ziren, eta Bizkaiko foru aldundiak lan oso handia egin zuen eskola horietan euskera sartzeko. Olako gauzak bat zeuden, baino ez zegoen olako aginte politikorik horren atzean, ez? Eta aldiz, agintea errepublika bera ere oso estadu zentralista zen, iaia jakobinoa Frantziaren tankerako puntu horietan, eta olako gauza gertatzen ziren, multarenak eta horiek oso esanguratsuak dira, eta ari gara 32 urte horietaz ari gara. Nik zehaztasun bat, etorri zait gogora, Koldori entzuten niola, gogora etorri zait Lizardik nola egin zuen atari jarduna deitzen den artikulu bat, komentatzen ari zelarik Labayenek idatzitako antzerki obra bat. Antzerki obra hori estrenatu zanean, eta kronika egiten du Lizardik esanez, komedia bat idatzi duela Labayenek, euskal jai bat antolatzeak atzetik eskatzen ditun gora bera guztiekin alako egoera parregarri batzuk representatu. Alegia, alkateari baimena eskatu behar zaio, ez dakit baita zea bat egiteko ere, ez da, karteltxo bat jartzeko ez dakit, non. Gero, aina alkateak baitu bere maratilak eta bere baldintza jartzen ditu. Ez badago erabat kontra ere, nahiko duagilean bere izenare agertzea ez dakit, non. Eta atzeko tramoia hori dana, ez da, hori gorabeda guzti horiek, mila gutu, mila kortesia, mila gorabeda guzti horiek
zekarten nekeari buruz, komedia bat egin zuen Labaienek bere umore guziakin, eta Lizardik berriz, alako puntu mikatz bat esaten du, par gehiagi eta dena pasatzen ditugun madarikazio guzietarako. Alegia, gauza bakoitza zema kostatzen zen, zema gira buelta egin behar ziren gauzarik txikienak ere egiteko. Horrek esan nahi du, ez agian maila handiko erakundeekin, bezik eta herri mailakoekin, jende xearen zikoizkeriarekin borrokatzen zutela. Hortaz hitz egiten dute. Gerrate zibila etorri eta ze gertatu zen? Horrek hautsi zuela guztiaz, neurri handi batean, eta horren lekuko da Aitzol beraren kabera, eta edo Lauaxeta batena, ez? Eta hortik aparte, igual, badago hor beste fama bat, oraindik neurri batean pairatzen duguna, eta da austuraren puntu hori, ez? Hau da, oroitzan eta gertatutakoa. Baina egia da horrekin batera, horrek etzuela akabatu mugimendu hori, etzuela akabatu espiritu hori, etzuela akabatu personak akabatu zituen, baino ez espiritua. Batzuk hil ziran, ez? Fusilatu zituzten, Aitzol eta Lauaxeta gutxienez. Bai, nik uste etena azpimarratu behar dela, batetik persona fizikoki desagertara zituztelako, torturatuta hildakua Aitzolbea, bere izena ezin da. Aitzol nun, Lauaxeta Gasteizen, Aitzol nun? Hemen Donostian. Hernaniko hilerrian. Baina Donostiko gartzelan egon. Ondarretako gartzelan egondakoa gainea Aitzole badauka olako beste komponente bat gaur egungo irakurketatik oendik mingarriago egiten duena guztia, ez? Aitzol harrapatu zuten zer dago, Baionatik Bilbora zijoan Alerna zijoala, berarekin batera beste 20 lagun fusilatu zituzten, eta badago hor gauza bat, eta da... Baina, itxasontxiz zijoazten? Itxasontxiz edo? Bai, itxasontxiz, ordurako ja Irun eroria zen, eta beraz Eusko Jaurlaritzak kontrolatzen zuen Euskadiko zatia eta kanpo arteko harreman bakarra zan itxaso bidez. Orduan, hor zeuden hainbat itxasontzi ruta hori egiten zutenak, eta horietako bat Galerna zen, ez dago oso argi harrapatu zuten, edo barkua zeramanak entregatu intzuen, gauza da, Pasaiako portuan bukatu zuela, eta antzi joaztenak atxilotuta eta Ondarretako espetxean. Aitzol torturatu intzuten, gogor gainea, badago hor Pelliter izeneko frantses bat bere bizitza azken momentuan salbatzen duena frantsesa delako, eta horrek 37an idatzi zuen liburu bat historia guzti hori kontatuz, beak egiten duen definizioa da, eraman gintuzten abereak hiltegira eramaten dituzten bezala Ondarretako espetxera, eta kontatzen duan gertatutakoa, eta bea bizitzean dakoa, eta esaten ari nintzena da, Aitzolek eta hor fusilatu zituzten batzuek, badaukatela gainea bigarrengo puntu bat, oaindik mingarriago egiten duena guzti hori, eta da, Aitzol, epaile militarrak ateazun paper bat esan ez, libra dezatela, kalean utzi dezatela, atxilotuta dagoen hori. Aitzol konsideratu dezakegu desagertutako bat. Oaindiko hain ezakigu nun enterratuta dagoen, eta paperen aldetik liberatu intzuten, baina badakigu nun bukatuzun, eta bukatuzun Hernaniko hilerriko paetaren aurrean. Lauaxeta zer dela eta zegoen Gasteizen? Etzegoen bera Gasteizen. Lauaxeta Bilbon zegoen, Gernikako bombardaketa gertatu zenean, berak frantsesez eta inglesez egiten zuenez, kazetariak gidatzeko zeregina jarri zioten, eta Bilbotik Gernikara joan ziren, bombardaketaren argazkiak eta testigantza jasotzeko. Orduko korrespontsaleekin eta? Bai, bea laguntzaile zebilen. Han norbaitek ezagutu egin zuen eta salatu. Detenitu egin zuten da hala eraman zuten Gasteizera. Gernikatik. Epaitu eta fusilatu egin zuten. Bai. Eta kontuan izan behar da gainea, Lauaxeta zela garai hortan Jaurlaritzan hain zuzen alor horretan lanean zebilela, ez? Hain zuzen edabideekin harremanetan eta prensako harremanetan neurrondi batean, ez? Oso personaje importantea izan zen, baita ere alor horretan eta momentu horretan.
Lourdes, ze prestatu duzue Donostiako udalarekin eta Eusko Ikaskuntzarekin datozen 19 eta 21 ia honetan? Bueno, ekitaldi pare bat prestatu ditugu xume, esan nahi dizut, asmo handiak, baino gehiago foko konkretu batzuk hartu nahi izan ditugu. Alegia, Aitzolen proiektu hori dana representatzea ordu askotako lana da. Guk hemen pitinkako datuak bakarrik eman dizkizugu. Saio horretan, lehenengo egunean, horren bi alderdi agertuko ditugu. Batetik, prensa, hau da, kazetaritza, komunikabideetan euskarak sartzeko egindako alegin horren, ageriko persona den Joseba Zubimendiren inguruko hitzaldi bat emango du Perez Euskitze, Xavier Perez Euskitze izena ezagutzen dugun kazetariak. Xavier Euskitze. Bai. Beak hitz egingo du Zubimendiri buruz, eta bestetik bersolaritzaren gaia Zubimendiren gai kutsuna izan zen, kazetaritzarekin batera bersolaritzari komunikabideetan, entzunezko komunikabideetan sarrera eman zion pionero izan zen alde horretatik, eta bersolaritzaz hitz egitea etorriko zaigu Jon Emiren Hernandez irakaslea, UPV-ko irakaslea. Eta ekintza gehiago izango dira urtean zehar, Aitzolen urte horren adalata? Hori ostegunean izango dugu 19an, eta bukatzeko 21an, beste gai foko bat hartu dugu, gutxio aztertu dena, Aitzoli buruz, publikazioak eta lanak egin izan dira luzaruan, oraingoan berriz, belaunaldi horretan emakumeak izan dako sartzea, lehenago zerbait aurreratu du Koldok, eta nik uste ez dela sekular behar bezala aztimarratu, gerra horreko belaunaldi horretan lehenengo aldiz agertzen direla kopuruan, hau da, ugaritasunez eta produkzioz, emakume idazleak eta emakume izlariak prentsa eta argitalpenetan. Eta horri bidea emateko bi izlari ekarriko ditugu batetik, Amaia Alvarez Uria, UPV-ko irakaslea berori ere, eta horrek Katalina Eldizegi euskal emakume idazle, antzerkiaren arlo horreko emakume idazlia aipatuko du. Bestetik Igon Etxeberri etorriko da, Bizkaiko prensan batez ere, oso ezauna izan zen Sorne Unzueta Utarzuzen izena aipatuz. Eta hirugarrenik izango dugu hitzaldi bat, Ameriketan irakasle dagoen beste emakume batek, Maite Nuñez Beteluk, idatziko duena iparraldeko euskal emakume idazleetaz. Beraz, belaunaldi horretan, lehenago Aitzolen belaunaldia izendatu dugun horretan, badago ezaugarri berezi bezala emakume idazleen etorrera hori. Gainera, hori ere nola esateko planifikatua izan zela esan dezakegu, alegia etzala etorri olatu bat bezala zera bat, liberalidade golpe bat, edo emakumeen ez dakit, feminismo kolpe bat bezala, hori ere izan zen prentsa bidartez ekarrarazi egin zena, da hor partaietza izan zuen Laboxetaren dei batek, Euskadi periodikoaren bitartez, emakumei deia egin ziren, idatzi zezatela, parte hartu zezatela, eta hori zehatu egin zen, berezeki bultzatu zen, emakume izlariak eta idazliak. Aipatzen izun, Koldo, ea Aitzolen urte horrena ospatzeko antolatu izan dituzuen ekintza gehiago, edo ekintza gehiagoren berri duzuen? Esate baterako honen barruan badago beste komponente bat ere Donostian egingo dana 20an, eta hain zuzen da beste ikuspegi batetik belaunaldi guzti hau gogora ekartzeko modukoa, eta da Euskal Pizkundea eta Aurra Bestiak. Hain zuzen Jose Ignacio Anzurena, Xabier Otaegi eta Txema Bitoriak, Txirrimirri eta Txiribitonek, olako lan bat egin dute oso politia, garai hartako Aurra Bestiak. Bai, Aurra Bestiak, belaunaldi honek sortutakoak eta egindakoak, horietako asko ezaguna ditugunak umeen artean, esate baterako Morokatua,
hori txomin jakakortajarenarena da. Garai batean Mari Carmen Garmendiak idatzi zuen bezala, katu hori beraztegi garra zen. Hoxe. Eta hori bezala beste hainbat abesti, beste hainbat gauza belaunaldi honek garatutakoa dira. Kontuan izateko, aipatu dugu literatura, aipatu dugu kazetaritza, aipatu dugu hainbat gauza, aipatu ditu antzerkilaritza, olartia, baina esate baterako musika ere aipatu behar da belaunaldi honetan. Guridi neurri handi batean belaunaldi honetako partaide da, baina Guridi bezala Aita Donostia edo Jorge Riezu eta beste hainbat musikari eta musikologo. Eta Guridi etzen Unamuno edo Baroja bezalakoak. Ez, egia esan garai bikaina izan zen, oso emankorra izan zen baita Espainiako Republikako arloan ere dudari gabe, baina musika aipatu duen bezala pintoreak daude. Bai. Garai horretan euskal kulturaren baitan parte hartzen, alegia... Beraz hemen ere, erderaz esaten den bezala, ere izan ziren los felices años 20? Bai, urte emankorrak izan ziren. Oso joriak dira, bai. Eta gaina hainbat ikuspegitik, ez? Eta esate baterako, aipatzen egia ze gauza egiten ari diren, aipatzekoa da baita ere Euskal Herriko Unibertsitateak eta Euskal Zaindiak elkarren eskutik hartuta, Aitzol eta bere lagunak Euskal Pizkundea eta mende bukaerako hizkuntza politiken inguruan egingo den hausnarketa, ez? Hain zuzen, non Lourdes ere parteide den, aztertuko dan ikuspegi horretatik, ez, nola lehendabiziko aldiz era planifikatu batean landu egin zen, zer egin behar zen eta nola egin behar zen, eta gainea izugarrizko ikuspegi zabalarekin, ez, hor Aita Anizeto Olano, Miguel Altzo ekarri beharko genuke gogora, beste guzti hauekin batera zen lehenago aipatu bezala izenena oso importantea da, zeren asko daude eta asko nahiko galduta ditugu, ez, eta lehenago emakumeaz ari ginen ezkero, badago hemen gauza bat, nik uste mugimendu guztionen referentzia ere eta adibide izan daitekena, ez? Urte honetan, beste Xavier Lizardiren poema bat izan dugu izpide momentu askotan, eta da Euskal Pizkundea izeneko poema eta abesti ezaguna dena gure artean. Poema edo abesti hori guregana iritsi da oso era bitxian. 1980ean argitaratu zen lehendabiziko aldiz, Antonio Meria Labaien belaunaldi honetako partaidea zena baita, eta omendu behar duguna, eta omentzen dana momentu urte guzti honetan, egin zuenean Xavier Lizardiren poemen bilduma. Bilduma horretan, beste gauzen artean azaltzen da, hain zuzen, hau. Eta hau postumoa da, baina oso postumoa, zeren kontuan izan behar da, Lizardiren hainbat poema umezurtz olerkiak Aitzolek beak publikatu zituela Lizardi ondoren. Hau ezaguna da, eta gure arte iritsi da, emakume andrazko baten memorian gordezalako. Eta hori da Guadalupe Urquiaga Andrea. Andrea hau izan zen mugimendu horretan oso eragile importantea, eta Lizardiri omenaldia egin ziotenean euskaltzaleak Tolosan 1934ean ilondoren, beak rezitatu intzun. Eta rezitazio horretatik gordeta memorian iritsi zan 1970ean publikatu arte. Guadalupe Urquiagaren ibilbidea da beste gerra izanean bea izan zala erizaina Gernikako ospitalean, eta Gernikako ospitalean zegoen bombardaketa gertatu zan egunean. Eta beak pasazion informazioa bombardaketa horren ingurukoa Jose Miguel Barendirani eta han gertatutakoari buruz. Handik irten zenean Andrezko hori egontzan, Donibane Loizuneko jaurlaritzak sortu zuen ume refuxiatuentzako eskolan laguntzen eta lan egiten. Eta bar, ikusten ditugu nola azaltzen dien persona hauek zelan egin zuten, zelan itzela egin zuten, eta nola momentu oso zailetan batetik bestera eta hor eragin da, ez? Koldo, Lourdes, bukatu behar dugu. Vale. Frankismoarekin baso mortua, ala ez? Katakumbak, esango genuke, hiru gune bere izen ditugu batetik, Frantzian edo beste aldean garatu zen euskal kultura, eta hor gune bezala jarriko genuke Parisen, zegoen batetik Binagabeitia, handi Binagabeitia, eta
berak zeakin garatzen duen euskal taldea, hor inguru horretara bilduko da esate baterako, John Miranda bezalako. Beraz, Parisekoa bat, bi Lourdes? Beste Ameriketakoa, Guatemalakoa, hor jokin zaitegi aipatu beharko nuke, eta Eusko Gogoa, gero Ibinaga Baitiakin elkartuko dana, eta bestetik barrukoa egongo litzateke, eta barrukoa aipatzen dugunean ordena erlijiosoen izena beti hartu behar dagoan, Arantzazu, batetik... Elizen eta konbentuen barruan. Bai, berriz ere euskerak hor euki zuen gordelekua, Eliz zerak konbentuek eta eduki zuten txoko bat, euskararen zako beren publikazioetan, eta Salvatore Michelendaren izena ipatuko genuke batez ere. Ondo da. Koldo, Ordosgoiti, Lourdes Otegi, biei, eskerrik asko eta beste bat arte? Urren arte. Agur. Agur.